Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorri Sudurgorrira. Umorea, ironia, autokritika eta giza satira batzen dituen saiora. Gaur saio berezia daukagu, Sanferminen inguruan. Eta betiko zirikatzaileak hemen daukagu. Aber, Fernando Amustegi, ongi etorri. Arratsaldeon. Zelan? Gau pasaz. Gau pasaz? Bai, Eta Oskar Estanka. Arratsaldeon bandi fresko. Fresko. Erritik etorri berria mundua jateko prest. Oso ondo, bueno, eta gure gaurko gonbidatu berezia, Amaia Lanas. Arratsaldeon. Algarako Peñako kidea. Bai. Posik, hemen, saltzan, Sanferminak Bai, saltzan sartuta erabat. Zu pentsatu dagokizu gehien, Sanfermini buruz, eta orduan pasata, baina bueno. Baina bueno, Amaiak dauka prestatuta gai asko Sanferminak eta guazen ikustera ber, zer kontatzen digun. Kaixo lagun Sudurgorriok eta ongi etorri Amaia gurera. Zer moduz joan dira Sanferminak? Ikusten dut oraindik ere Sanferminetako ajearekin zaudetela. Nik ere onartu behar dut penaz agurtu ditudala aurtengo Sanferminak eta hori dela eta Sanferminen inguruko saio bat prestatu dizuet gaurko. Hau da, albiste guztiak Sanferminen inguruan izango dira. Txupinazoko momentuak, ekitaldiak, ohiko entzierroak eta entzierro alternatiboak eta Sanferminetan egin diren aldarrikapenak izango baititugu izpide. Eta Sanferminek utzi dituzten hainbat irudi ikusgarri ere ekarri dizkizuet. Ziur gustokoak dituzuela. Bueno, prest gaude? Sanfermin! Ni oraintxe hasteko eta ja pasatu dira orduan. Me cago en berandu ditxina. Hasi, amaitu, ez dakigu oraindik hasi badan, ero amaitu badan, ero, bueno, bakabo kreston astea. Amaitu, niken hor segitzen du. Segi, hori oraindik. Zure bihotzean beti da Sanfermin. Bai, hortaz da gorria. Bueno, jarraituko dugu ez da, bitartean. Horren herriko festak, badirea. Herriko festak. Inoiz ez dira bukatzen ez da. Uda luztea da. Sanaitzakin. Eta bueno, nola bizitu dituzuzuk Sanferminak? Oso ongi eta oso pozik. Egia da beti zaudela irrikitan, igual, uztaiak 6 izateko, txupinazoa botatzeko baita, eta gero, bum, batean, ja 14. Baina, bueno, bizi izan ditut oso gustora, ez naiz egunero batera, edo parranda zeintzat, egunero batera bai, baina parranda zeintzat ez, azkenean baita nekean nabaritzen da, eta oso pozik. Egunez bizitzen dituzu gehiago, ero... Bai, nahiago. Azken finean konturatu naiz egunez dela politagoa eta bereziagoa. Niri bai gehiago gustatzen zait egunez, ez? Zuek? Bai, ni hortaz atratzen naiz egunez, eta gero gaua pasatu eta berriz egunez. Parranda gustatzen da. Bai, gauez etxera joatea tristea. Ez da beti erresa aukeratzea, bakoitzak nahi duen neurria, modua. Hori da, luzatzen duzu eta listo. Eta jarraitu egunez, berriro. berriro. Ateratzea aurretik, hola eguna luzeagoa da. Nola da zure egun bat, Sanferminetako egun bat? Pues, esan bezala, egia da nahiago dela goiz ateratzea eta beti igual peinarekin joaten naiz edo peinara joaten naiz, igual badago edo kontzertu edo prestaketaren bat, eta gero segun ze ordu den, igual, bermuta hartzen dugu, eta gero ja, segurazki baduzu bazkaria edo klasekoekin edo lanekoekin, orduan egunero baduzu plana. Eta gero arratsaldean, edo pote batzuk hartu Iruñaldetik, edo zezenetara joan, edo pilota baita ere gustatzen zait. Pilota, bai. Giroan sartuta erabat. Sartuta. Zuek bai? Horrelako gauzak egiten dituzue? Egingo genituzke, batzuk bai, denak ez dakit, baina batzuk bai, ez? Alizan ezkero. Alizan ezkero, ez? Ni egia esan ez naiz zezen zalea, eta ez naiz pilota zalea ere, hor baino izaten da zer egin. Dantza zalea bai baina. Eta kalean beti egoten da zerbait. Bai, batukada, elektro edo zerbait badago dantzatzeko, así que... Besterik ez baldin bada hor egotea, eta ikustea, eta beti dago zerbait. Zer suposatzen du peñentzako Sanferminak? Sanferminentzako peñak. Kriston emozioa nik uste dut azkenean peñak direla beharrezkoak Sanferminetan, zean suertatzen den giroa nahiko polita da. Guztion artean ezagutzen gara, nire peñan adibidez, bai azkenean suertatzen da familia bat ez dara eta besteetan seguraski baiet. Orduan bada Sanferminen berezitasun polit bat. Baita
suertatzen den giroagatik, edo baita ere edariaren prezioagatik, gero kontzertu alternatiboak edo kontzertuak baita ere badaude, eta oso polita ez dakit. Osea, peñan bizitzea asko zobeto. Eta zuen peñan, triste egotea ez da posible, ez? Ez, bat ere. Bueno, 14an, uste dut 15ean, 14an ez. 15ean ja. Eta ite duzu irri edo algara? Biak batera. Nik uste dut sekretuan goizetan ere egoten. Tristuraren egiten dela batzutan tarte bat baino. Bai, batzutan igual jaikitzen zarenean, bai. Baina, bueno, ja jantzita gora irudera. Noiz sortu zen zuen peña? Sortu zen 1932an uste dut. Gazteago ginen, Bai denborak. Bai. Ordukoak bai San Fermin. Gara 300 bazkide gutxi gora bera, eta lehen genuen, gaur egun badugu Carmen kalean. Eta lehen genuen Maiatzak 2 kalean. Hor genuen lokala eta gero aldatu zen Carmen kalera. Zenbat urte, dara matez. Bai, nahikotxo. Bazkide txikia izan nintzen, pues... Bazkide txikiak ere badaude? Bai, badaude bazkide txikiak, eta gero, pues, 18 urte betetzen dituzunean, pasa zaitezke zuzenean bazkide heldua. Bueno, kalimotxoa zera, edo bazkide heldua izatera baduzu ja plaza reserbatua bezala. Eta igual, pues 11-12 urtekin bazkide txikia nintzen, eta gero ja... Bizitza guztia. Bai, azkenean gero San Ferminak pasatzen dituzuan baita, Arrobikoa. Zein da zuen peñaren bereizgarria, berezitasuna, daukazuena? Bueno, zerbait badaukazue... Berezia, pues badugu giro eta jende oso ona, eta gero baita daukagula oso kale polita. Carmen kalea dago Nabarreria ondoan, orduan Iruñan Aldezarra dago hor, orduan badugu oso ubikazio ona. Hori, bai, nirutzat ez zain Nabarreria. Hori ez dana, eta herrikorako bidean horregotan. Hori da, azkenean hori, San Fermietan guztu, Arrano, herriko, Nabarreria, eta gero hor baduzu bullizio, pues ja... Ni lehenkoko kaleak ezagutu nituenak Iruñan gutxi gora bera izan ziren horrek. Bai, jendeak azkenean ezagutzen du kale hori. Hainbeste jende izan da, nola antolatzen zarete, gutxi gora bera... Pues bueno, San Ferminak iristen direnean egia da atzetik egin behar dela lan pilo bat. Ni oraintxe bertan egon naiz juntan, eta egia da 12 kide garela juntan, orduan... Asko, zarete? Bai, bakoitzak badauka ardura bat, Zurea zein da? Aurten sekretaria, baina pasan urtean tesoreria. Orduan, hori zailagoa, azkenean zaude saltza guztietan, egia da bakoitzak bere ardura dauela, baina San Ferminak hasi baino lehen egia da egon behar zarela igual kartelak prestatzen, ze kontzertu emango ditugun, edaria, saloia prestatu, gauzak apaindu baita ere orduan, egia da antolatzen garela laguntzarekin, ze badaude bazkideak haien laguntza eskaintzen dutenak, eta, azkenean ongi suertatzen da, eta aurten erabat zoriontsu gaude atera diren jaiekin. Valorazio ona momentuz. Aurten ze edari izan daula, bolo-bolo ibili gara? Edaria... Denetari. Tequila fresa ez zait bat ere gustatzen. Egia da egon dela, Jagermasterra bezala, baino... Ez dakit. Nik gin tonik. Gerotzen ez horrekin. Hogeita rabian bezala. Betiko, ez? Da ze kontzertuak eta antolatu dituzue? Aurten izan dugu pixka bat denetarik. Egon gara Lucianorekin, ezaguna dela San Fermietan, herrikon eta bullizuen egoten dela askotan. Gabenara taldea, eta gero baita Txarros Talaprastrosos, uste dut. Gero baita izan gero... Pues ez dakit. Ez que nik ez dituen kontratatu barkatu, baina ez dakit. Bai, egiten dituzte... Txarro! Bai, kolako zerbait. Bai, eta gero DJ baita ere jarri genuen, baina denetariko musika jartzen duena, ez? Bestela... Barran daudenak, jarri behar dute musika, eta, da lan bikoitza bezala, orduan, baina, ongi, bai. Ondo antolatzen duzu orduan gana. Bai, ez dugu denbora galtzen. Eta Peñen Federazioa ere baduzu, ez da? Bai, badugu, eta juntan adibidez, badago kide bat, bertan sartuta dagoena, ze federazioa ez dago gure peñan bezala, bada beste talde
Iruñan, beste peinekin egiten den taldea. Eta aurten adibidez, haiekin kolaboratu dugu edalontzien zerarekin, egin ditugu edalontzi berdeak. Zuen kolore... Ez, izan da Iruñeko edalontzia bezala, bai. Bai, berrerabilgarria eta... izan dira baita ere gatazkak pixka bat horrekin ez, kobratu behar dizut edalontzia ez, baina eta momentuz nik uste balorazio positiboa eta haiekin egin dugu igual kolaborazio hori, gero baita ere 78ko urte hurrena izan da, eraso sexismoaren zera baita ere bultzatu dute haiek eta baita peinek kolaboratu dugu eta pixka bat gauza horiek, beste guztiak egiten dugu peinan barne. Ondo. Bai. Eta ze, pentsatzen duzu, egon direla eraso gutxiago aurtengo... Gutxiago egia da egon direla, baina egon dira salaketa batzuk, espero dezagen hurrengo urtean, eta hemendik aurrera ez egotea ez da ere, baina valorazio positiboa igual ez dakit. Bai. Pasain urtean ez dakizten bat izan zen, eunekoa edo, zehaz mehatz ez dakit, baina aurten egia da 3 salaketa uste dut egon direla bakarrik. Bai, gutxiago egon direla. Eta, Pasan urtean 12 ero egon baziren, aurten egon dira 6, baina ez dira izan oldarkeririk ez da egon, izan dira, ez? Baina, oraindik gauza asko da egiteko. Hori da, espero ez dago. Hala ere, kaletik ibiltzen denak ikusten du zer dagoen, ez dira jarrera dauden, eta erasora ez iritsi arren momentu askotan. Eta jarrerak uste dut baita ere aldatu direla, eta... Nahiko kanpaina egin dela baita ere aurrera goazela uste dute, baina posten naiz betzat, ez? Gauzak joaten diran apurka-apurka. Dirudi. Hori da, bai, gauzak ez daude baina errazak. Eta San Ferminez aparte, urtean zehar ekitaldirik ero antolatzen? Bai. Esan bezala ez dugu denbora galtzen, orduan egia da bai egiten dugula, igual bazkide eguna, ospatzen dugu gutxi gora bera apirilean, eta egiten dugu hor bazkaria, eta gero normalean ere kontzertua. 3 pertsona? Igual izan daiteke ez, bi saloi ditugu orduan igual banatzen gara. Eta gero egun horretan bai ateratzen dugula txaranga. Orduan ja txaranga bat dagoenean Iruñan baita giroa suertatzen da, da San Fermin txipa bezala. Eta gero urtezarrean irekitzen dugu, inauteriak. Inauteriak ere, bai. Bai, eta gero bazkide txikiaren eguna, izan dugu urtean zehar, izan zutela aukera pankarta txikia margotzeko, haiek, eta aurten ere uztailaren 13an izan zen bazkide txikiaren bazkaria. Gure izan zen bederatzia, eta bai. Ondo antolatzen dituzte. Baditugu, bai. Galtzen, txikiak ere ez, nausiak ere ez. Zerbagatzaia aukera, azkenean badira bazkideak, baina gauzak egon behar dira hientzat ere. Ondo. Guazen, aber Amaiak zer kontatzen digun San Ferminei buruz? 1,5 milioi pertsona baino gehiago hartu dute parte aurtengo San Ferminetan. Azken urteotako San Fermin onenak izan direla esan du Joseba Siron Iruñeko alkateak. Zuek ere balorazio bera egiten duzue? 1,5 milioi, eskerrak ez nintzen etorri. Minus bat. Igual, ni torri nintzen 3 egunez. Orduan igual kontatu naute 3 aldiz. Olako kalkuluak. Behar bada. Edo 3 pertsonak bezala balio duzulak. Hombre, bai, ez? Bai, nahiko. Jende asko. Jende asko. Baina niz nahiz egon bertan agobioa egon da edo... Nire ustez ez, egon nahiz oso ongi, egia da 6 Amaia ez da terapeinatik, orduan ez da enteratu. Ia. Beraiek dira 300 pertsona hor. Egia da 6 asteburua izan da beldur hori banuela, baina gero egia da, ongi egon naizela. Hitz egin dut jende askorekin eta batzuk esan dute, egon da jende asko, beste batzuk gutxiago, aste tartez baita ere nabaritzen da jeisten dela jendea, igual jendea joan da kanpora edo aste tartez baita ere lan egiten duen jendea joan behar da lanera. Ni adibidez izan ditut oporrak orduan. Orduan euki duzu. Bai, euki dut denbora sobera, bai. Baina egia da ere, ni aurten ez, baina lehen urtean egon nintzen eta beste jai eredu, forma bat zegoen txosnak, edo estenatuak ezberdinak, aurten horre eman dira aldaketa batzuk, eta ematen du hartu zaiola tamaina, ez? Bai, nik uste baina egon dira guneak, Oplazan egon dira, gero oinez baita ere zegoen takoneran, jarri dute hor gunea,
eta ongi. Egon da bizitza. Bai, egon den festa eta bizitza izan. Eta gero betikoa, segun ze tabernera zuazen, Hori iruñan da. ezin zen ibili. Hori da. Peinetara joan behar, eske, klaro. Hora, gida bat egin behar da, iruñak San Fermin. Hartu peinen. Gida eta venga. non dagoen bakoitza. Eta ja, zenbatetaraino iristen zaren mapa jarraituz, ez da Hori da. Edo jendearekin elkartzen zara igual galetik, Mapa bat egin beharko dizu, ez? Mapa bat ondo torreko litzateke. Eta hori, peña merezi du. Peña merezi du. Hoi da. Iaztean zehar ebilin. Zuek, hola, peñaz peña ibiltzen zarete, bertzeekin juntatu, hori ez da tradizioa, ez? Frantziari dator. Izan ere, zarete birala nazte. egin den kontu batekin dator. Guk adibidez badugu ondoan irrintzi. A ber, ez dago bideo txarra, baina nire da bakoitzak baduela bere peña. Guk adibidez gure ondoan badugu irrintzi. Eta pasain urtean egon zen estropada txapelketa bat. Pentsa ze irrintzita algarako. Ja, baina ez. Eskandaloak alo horretan. Eta, a ber, ez dugu giro txarra, baina bueno da, pues, gure ondokoa. Hau telebistan atrako da, Ba, berdin da. Pike sanoa, ez? Hori da, pike sanoa, ez da dezakegu. Urtero bezala, aurten ere txupinazoko momentua emozionantea, unkigarria izan da. Aurtengo protagonista motxila 21 taldea izan da eta bertako Leire eta Ibaik jaurti zuten txupinazoa. Esan behar dut ni ere aurten privilegiatuetako bat izan naizela, Xaloari esker udaletxean bizitu bainuen txupinazoko unea. Hona hemen momentuaren bideoa. Me he emocionado mucho, Toda la gente en la plaza y lo tienen, unas imágenes habituales todos los años, sujetando el pañuelo en forma de triángulo, que va a ser anudado al cuello dentro de... Y ya juntan zer, Ya está, ya. Jantzi berriro. Uf, Bai, ze momentu, Ze momentu, Bueno, eta gero, eta ze gauza ez, herrikoia egitea, ez? Izatea, mezulariak izatea, Bai, ez? batez ere, hori bai. Herriko jendeak, ez? Eta hoi, polite ez, denek hautatzea, ez? Bakotxa, bueno, ez? Bai, izan zen txupinazo berezia, eta polita. Zu hor barruan zeuden? Ez. Ez da inoiz egon, eta buf. Ematen du pixka bat, ez? Buf, klaustrofobia. Niko beroa, klaustrofobikoa, eta gero baita ere, ni ez da inoiz, eta ez dut uste egon naizenik, baina bai. Klaustrofobia, ardofobia, izardifobia... Bai, eta gero kanpotar asko nik uste joaten direla hor, turista bezala, venga, hor sartzen naiz barrura eta listo. Tipikoa, baino ez. Bai, hobeto da Ni nire barriarekin eta kanpora, bai. Da bizitu bestera batera, ez? Bai, estera bat. Bai, polita. Bai, baina bai, hunkigarria ez da? Bai, ze momentu hori non de repente ordura Danak batera, denak batera, Hor bai lertzen dela, Bai, hor, azten dira ja zerbait esaten, ez? Pues irundarra eta orduan sartzen zaiztu urduritasun bat barnetik, niri behintzat, Entzierroak korritu duzu aurten, orokorrean oso garbiak izan dira eta 2 lagun soilik zauritu dira adarkadaz. Osorik ikusten zaituztez, beraz pentsatzen du zue behintzat etzaretela izan zaurituak. Telebistan ez da berdina ikusten, nire nahi egiten du korri eta erori da. Bat entzun nuen, eta botatze dute ez, likido bat edo zerbait ez, eta... Hori pegajosoa. Bai, ez irristatzeko. Euria egin zuen egun bat baita ere. Zezenak sobera azkarri biltzen direla, eta ja... Zuek peinan hor, zelan pasatzen duzu, hor entzierroetan eta... Pues egia da, dagola tradizioa bezala azken txanda egiten dutenak, ikusi behar dutela garbitu eta gero entzierroa ikusi. Eta gero bertara, ez? Ni aurten ez naiz bertan egon. Bai, ikusi telebistan, Hombre, egia da igual... Gero jendea joango da. Bai. Ze gainera Iruña mozten da, orduan adibidez, posbuliziotik joan behar bazara edonora, segun nora joan behar zaren, bauzu Iruña moztuta, ezin zara pasa. Claro, eta gero eski ezin nintzen pasatu. Hori da, pena bat. Pasatu... Ni behin saiatu nintzen pasatzen eta hartu ninduten giri batzuk tartean,
eta ez ziaten usten ateratzen, eta ez dut sufritu hainbeste beldurra pasan nuen benetan, sensazio. Kale horretatik etorriko dela maremoto bat. Hombre, eske... Ni pasa naiz, baino entzierroa izan baino lehen, eta egia da pasa naizela beldurtuta. Baina beldur asko dudalako, erlojuari begira, baina, bueno, egiten dutenak baita ere ausartak dira, ez? Nirea nahi adibidez egiten du korri, eta beste batzuk ere ezagunak ditut, eta, bueno, ausartak direla uste dut. Ausartak, gero temerarioak. Telebistan ere ikusten duzu, eta... Baina, bueno, eta behire tramoa baita ere. Segun hona egiten duzun korri, igual, bada arriskutsuagoa ere. Bai. Eta norekin nor dagoen egun Eta zenbat jende, ez? Zenbat jende ez, egun den baita ere, asteburua izan da, aurten adibidez azpia zela larun bata, hori, jendeak baita ere bazuen beldurra, ez? Igual asteburua, jende asko, baina, klaro, normalean korrikatzen duten horiek, nahi dute korrika egin lehen da biziko entzierroa. Osea, delako... Zaienean, ez? Bai. Arriskua jendeari gustatzen zaio asko. Asko, bai. Aurtengo entzierrotan ikusi den une izugarri baten bideoa ekarri dizuet. Zapitik heldu eta 50 metro arrastran daraman momentua hain zuzen. Uno de los toros, bueno, esto es la bajada del callejón, está... No está colgado la camiseta. Del pañuelo. O del pañuelo de la camiseta. Del pañuelo. Fíjate, metros que lo ha llevado colgando. Este es el último toro, ¿eh? Y ahí... Oi. Ostras. Ia itota, ez? Nik ikusi nuen, eta gainere hori ikusten da bideoan ez, berak nahi duela zapia kendu dezinuela. Bai, beste bati baita ere fajatik edo... Fajatik? Bai, justu Udaletxe plazan izan zen fajatik hartu ziola eta baita ere... Fajatiko beto, ez? Bai, baina horrek izan zuen suerte, ze kendu zion faja, eta zizena bazen bere fajarekin aurrera. Baina honek bai. Gora ipatzekoa pañolaren kalitatea. Hori bai, Nik uste hor gero iragarki agertuko dela, ez? Baionakoa da. Nola letzen duzu. Zapi hona nahi baduzuki. Nahi bauzu zapi hona, denda Baiona. Bai, impresioa ematen. Pesa eta arriskutsa baita ere, eta hori. Azken egunetako entzierroan gertatutakoa izan dela uste. Bai, uste dut baiet. Fajarena izan zen aurretik. Bai, Udaletxe plaza baino. Enbidia zeukan eta zuzuen. Bueno, orain nik ere baino fajan, aldatzeko. Nik zaiagoa pixka bat, ez? Bai. Oskar, imaginatu nahiz zuzinela hor zapiarekin. Ez nauten harrapatuko, ez onki baldin manaiz. Ez. Deskuidoa garko du, baina. Inoiz ez da jakiten, Inoiz ez da jakiten, baina aurreikusi daiteke. Alduna egiten badu. Egia berdaderoik ez, baina asmo sendoak bai. Asmoaz bai, ez? Eta zu ez, Fernando? Ez bai sekusiko horrez. Ez? Ez dut ustez. Ez Korrekan. dut ustez, seguro. Zu ez? Ez. Zure nemori, ez? Aski, bai. Jendea mozkortuta eta dana joaten da, bertara. Bai, egia da kontrol gehiago uste dut daudela, dagoela gaur egun kontrol gehiago, baina ala ere... Beti baten bat. Bai, badago. Eta Iruñeko ohiko entzierroaz gain bada alternatiboa ere. Entzierro txikia hain zuzen. Ohikoan adinako emozioa bizitu dute korrikalariek, begira bestela. Ja txikitatik, Bai, ja. Zuen peina txikia bezala. Habe koiturak hartzen baita ere. Zortzi betetzen dituztenean igual sartuko dira, baino handiekin. Bai, ordan kontrolatuko dira lau hanka dituztela, ez? Zuzenek eta igual min gehiago hartuko dutela, bai. Atropello hitzari ere beste esan nahi. Zelako izaten da hau entzerro txikia, hau ze pintzen diote?
Ez inoiz dut Pues, ikusi. Zezenak izango dira gurpil. Bai, egia da hori da, Gurpilekin. gurpilekin, Beste dituztela. herri batzutan ipintzen dute puxikako zezenak. Bai, Horrela, nik ikusi ez? ditut, baina Puxikaz bakarrik egindako zezenak. interneten, Osea, baina betidanik Gurpilekin, bai. Zalantza zeukaten edo gurpildun zezena jarri, edo haien irakasleak jarri, eta baino pentsatzuten irakasleak bazien oso azkar egingo zutela korrika. Orduan, nahiago izatzuten zezena jarri. Ez que ez nekien ganora zelan egiten zuten, ez? Gurpilekin, Egiten dute berez hori, pues justo baita ere hor Santo Domingon, ez? Pixka bat ohitura jarraitzeko. Aitura jartzeko ja, pixka bat azteko ja, ez? Prestatzen ja. Justo maldagoiti, Bueno, gero hortik erraldoietara seguro. Bai. Baina txutxeak, aurrena txutxeak. Bai. Txutxe katxi bat. Edo baita ere goizean Txotxe goizuan katxia. dira plazara, zezenak ikustera, gero gosaria erraldoiak, azkenean baita ere Bai, hasieratik dirutza usten duzu, Osea... Bai, ez? Bai. Bai. Tenen egun osoa. Ateratzen zara goizean goiztik, eta ja... Eta gero barrakak, ezaztu gero barrakak Bai. berakoan. Dirua gazta eta gazta, nagusiak ez dago. kubata egin, umeak, txutxeak eta Nik barrak barran egin. egon naiz. Gora San Fermin. Gora San Fermin, gora akzioan, gora dena. Eta ez soilik Iruñean, Kuenkan ere ospatzen da entzierroa. Begira Cervantes geriatrikoan egin dutena. Horra entzierrora joango nintzateken. Ba, ongi landu dute, Jo, Kriston ondo. kantatu dute, ikusi duzu, Bai, Kuenkan, Kuenkan euskara. Maia. Hori Iruñako norbait oso ongi ezagutzen zuen. Seguro, Karrikak etzien Maia eleginez, ona. baina, bueno. Hori da. Ederra giroa daukatela hor. Bai, izan dute ayer momentua. Bai. Momentiko. Momentiko. Eta gero hori eta denak zumo bat. Errubera gainera ja daukate ja barrua, ja, ez? Ezak ez dute Seguro behar... entrenamendua egin dutela ere. Ba, baina horiek, hola, entzierro garbi izan da, Dena, Bai, bai. lekutik, ongi, Eskapada bat beste onda, hor derrape bat. Derrape batzuk egon dira hor. Esperientza beti ematen. Badu bere. Bai, baina oso giro ona daukate hor, Hori da, esperientzia izateko bakoitzak baduka bere adina, baita ere, azkenean. Claro. Ez dago adinik, ez da? Entzerrorako. Zezena gustatu zait, Zenbat egingo dira munduan, ez da? Munduan, Horrelakoak, ez da? Zenbat parodia, zenbat parodia txori... Bai, zenbat egingo dira, hori da. Orain gainera internetekin, ez, aldugu, ez, gero eta gehiago jakin, ez, zer egiten duten. Bazegoen garagardo iragarki bat ere, ez egiten zuten. Bai. Eta hori txinoa be bai, ez? Beste garagardoa. Hori txinoa ez genuen esan, txino batek zagardoa... Zagardotegiarena. Horrein gezut esportatu, ez? Oraindik ez. Entiendoa. Igual ez dakitugu. Ja, apurka, badoaz. Eman denbora. Eman denbora. Eta hori garatzen joango dirare agian zezenen partez, ikusten dugu, bueno, ea nor daki hori irakasleak aukera bat da, funtzionario bestea bat, haude aukera asko ere, korrika, azkenan da motiba aktualizatu behar da hori, ez? Garai batean jendea basatik zen, eta zezena, baina gaur egun ez, esan daiteke ez dakit edo ETT batetakoak, heldu zaizkizuna gatzen, bueno, daude aukera pila bat, edo haziendakoak, aukera pila bat entzierro benetan egiteko esanguratsuak, ez? Bai, aukera asko daude. Datu positibo bat orain. Iruñean, Sanferminetan egin diren 5.000 alkoholemia probetatik 51 izan dira positiboak. Duela urte gutxi, arte portzentajea 5%koa zen eta aurten 1% baino baxuagoa izan da.
Ba, ni hor nago, egin zidaten. Egin zizuten, Baina batzen nuen? Zutzara, Bueno, 5.000 horietako. Ez dut uste, zean siga. Hori da ez? Bueno, Gainera, gailu berri bat, ez duna ezagutzea. Ukitu gabe, hola. Bai, Egia. Bai? Belosoko malda, baina iruñera aldu nintzelaik. Baina horrekin betorrekoa, Horrela aldu bat ziken. horrela aldu bat zinen normala. Ez, oraindik eritzen bestan hasi. Hasi baino lehen. Bueno, nik uste hori gailuarena, hainbeste aldiz esplikatzearena, venga, putzegi, Bai, baina Putzegi. Ui, gainera beste putzekin behar duzu, Tola, txikia, eta, hola, distantziara. Ba, errezagoa ez, horrela. Bai. Ez? Nik Bilabesan ikusi nuen, Bilabesako gidariari baita ere Iruñera igotzen egin zioten. Eta bai, hola. Bai, kriston kontrolak, osea, ikusi ditut, eta... Baina, bueno, beti da nik egon dira baita kontrolak Bai. Iruñan sartzen zarenean ikuste. Ordu oro, ez? Hori ni Donostia aldera eta joaten ere, dago bai autopistan, bai zaharrean, ordu oro eta... Hombre, gidatzea, ez, asko eranda bentsat, arma badaukazu eskuan. Arriskutsuan. Behin kontatuko Kontuz dizu. ebili, berda? Behin Emanuela pixka bat gehiago, eta utzi zidaten pasatzen. Bai, gaizki. entxufea. Baina pixka bat gehiago, eta Entxufea, login ere hori. guen, baina neurtzen dute alkohola eta neurtzen dute aura. Aura. Uste du? Zure aura Aura, ikusi momentuko aura. Aura. Momentuko aura ona izango zen, eta esan zidaten fiatu ziren, eta ikusi zuz. Baina hori oso punto gutxi ziren, 0,25 gutxi. Hombre, gitxi danea. 0,7 olako zerbait, eta bueno. Hori da positiboa. Baikorra zara, Bai, korra. Bueno, aura polita izatea garrantzitsua da. Bueno, benetazko. Uraz beteta badago, aura. Aura. Zer ibili zara? Aura? Osea que, bueno, zuri alkoholemia, zuri egin zizuten. Baina hori Zuri aspaldiko egin dizute alkoholemia, inoiz? Inoiz bez? Behin bai. Sortea, behin bentsa bai. Baina San Ferminetan ez. San Ferminetan ez. Ez. Beste... San Ferminetan Bilabesarekin. Bia. Edo oinez. Honena hori da. Autobusez, ez? Bai. Osea, jendeak azkenean. Ero, Gainera, salbada? Iruñan ezin zara beste... Ja. Bueno, ni jisten naiz Labrit ondoan eta beti Bilabesarekin. Osea, ezin zara kotxearekin gora igo. Nire autobusez, honena hori da. Ba, Horrela, gertutik ez? Azke zaude, lasaiago biltzeko bentsat, ez? Gu provinzianoak, Adokatzen zaigu, baina maldatzen ditugu alako furgonak, gero lo egin, Iruñeko hori oso belardi horien prestatzea lo egiteko kanpotik atozenak, hori detalle bat da, hori detalle bat da. Kampina bezala. Bai. Hartu ditzake milaka eta ehundaka eta milaka, eta ze kanpamento montatzen dire, hori guretako ematen du. Aspaldi ez dutola baliatu, baina bere garaian. Bere garaian, zerbitzu ederra, hotel bikainak ez, kuluskatxoa, edo... Kuluskatxoa eta listo. Nik gorritu ere izan naiz da. Aldarrikapenen tartea ere izan da, bai Nagore Lafag eta bai 1978ko San Ferminak gogoan izan baitira hainbat ekitalditan. Ez, zoritxarrez, gogoratu bihar, ez? Horitzen zazpia, zoritzen 8, ez? Hori daude, ongi dago, gogoratzea, ez? Bai. Zoritxarrez, gogoratu bihar, ez? Bai, eta gero gogoratzen dira, pankartengatik ere orain egon dira deituak, hori da... Bai, hori da, egon dira... Oraindik... Hori gogoratzen arren eta zelako, ez? Arazoak egon diran, ez? Bai. Kontra ez egitearen. Bai, kontra egiteza. Ez eman espazioa ez emateko, ez? Ez emateko, oraindik delinkuentziaren zentzu hori, ez? Eman izateko hori gogorra da. Bai, alaren uste gizartea, ez? Beti aintzinetzi daiela, ez? Eta gero eta gehiago, nire ustez, ez? Gai hauekin bedera, ez? Bai, da betikoa, zati bat bai, beste zati bat oraindik beldurrez ere kontuz, baina ez aipatu, begira, da... Nik uste badagoela zorionez, jende bat oso aurreratua doana, eta lan handia egiten ari dena, baina gero beste gaixo batzuk, barrelako gauzek asko beldurtzen dituena, ez? Ni pentsatzen dut, herrietako helduak edo hirietakoak, eta hor badago halako estrategia bat, ez? Ez zalantza sortu horren inguruan, Eta nik hortan nik uste peinak, kanpotik ikusten dena, ez? Eredugarriak direla gai hauekin eta peinak, ez? Egia da ikusten direla, igual ez, gehiago, ze igual erabatzen dugu pankarta edo zerbait kontzentraziora, eta
bai ikusten direla gehiago. Egia da mundu guztia joan behar dela nik uste, baina, bueno, diozuena, zoritxarrez egin behar dira gauza hauek. Bueno, eta gero, peinek ere niretzako beti izan da harrigarria, publikoki ematea mezu eta aldarrikapen batzuk egitea, hori publikoki eta San Fermin guztietan zehar. Eta gero, seguraski, gehienetan, pankartetan baita ere, segun zer gertatu den urtean zehar egiten da referentzia marrazkien bitartez, eta peina bakoitzak badauka bere marrazkia edo bere esaldia bertan. Oraingoz ez dira sartu, ez? Olakoak... Oraingoz. Baina, bueno, eta sartzen badire ere, duintasuna eta autonomia ez ezagula galdu, ez? Bai, ze bestelan, zer gertatzen, ez? Zer gelditzen zaigu, azkenean. Biri. San Ferminetako irudi guztietatik ikusgarrienetako bat iruditu zaidana ekarri dizuet. Sekulako bizia duen irudia hain zuzen ere ustez. Normalean baita ere estafeta izaten da leku esanguratxoa. Ez dago hor, zati txiki bat ez dago, pertsona bat ez dagoena, ez? Gero hor, San Ferminetan ere badela dirua, ez? Ze hor, balkoi horiek ez dakit, ez? Hori da. Alokatzen dituzte hau nitz, Ordu bat, ez? Hanbeste diru esaten da, ez? Ordu bat da direla segundua gainera. Bai, ez? Ikusten duzu hor entzierroa, ni ez naiz inoiz egon, gustatuko litzaidake, baina egia da... Hor, balkoian egotea? Bai, behintzat ikusteko, klaro, ni balkoian, behar ez. Bai, balkoian hori. Eta bakarrik bada, eske egon behar pasan horrezkintza. Baina, bai, bertan egoten direak egia da direla privilegiatuak. Igual, kasualidadez bizitzen zara estafetan, eta, bueno, baduzu zortea, baina... Ikasle asko bai egongo dira, ez? Ikasten igual... Bai, edo jende gaztea baita ere bizitzen da estafetan... Bai, ez? Ez dute erosi piso, baina igual baita alokairu bezala. Eta venga, torre danok hona. Hori da. Baina gero, asko egiten dute urteko kontratua, baino San Ferminetan, gero ez diote uste. Hori da, azkenean. Negozioa, ez, egiteko. Negozio totala. Publiko pribatan. Hor zeuden milioi bat duesten mila pertsona, ez? Horrek dana. Hortxe zeuden. Argazki atera duena. Argazki atera duena. Bai, jo, ez ema jende, Obeto igual, guztia apartetik ez, telebistan. Bai. Bai, telebistan ikustuzu osoa, ez? Osoa, telebistan. Horain ikusi dugu bezala. Segunda zenbat kobratzen dizuten ez dut, hau estafeta bat izan da. Estafeta. Estafita. Ondo, begira. Zer deukara. Txalo pare bat. Modako jostailua. Modako jostailua. Hau bai, zegoenan. Hori baita. Tabernako. Hori da, eskatzeko, zerbait eskatzeko, harreman motaren bat eskatzeko, edo... Kaina bat hartzeko ere, balio. Kaina bat hartzeko eta edo ze gauzetarako. Batez ere nahi duzunean zein ezin ikustea, Claro, baina bera bezala, badimado 50, berdin. Claro. Orduan, bueno, basate dute kamareroek. Baina ilunetan asko ikusten da, Asko, hemen igual ez dakit, baina argi asko egiten du, Agian gero balio dure taberna girotzeko pixka bat. Kamareroa propio ez dute ateratzen. Baina Iruñan soilik ez, Lesakan ere ospatu dituzte San Ferminak. Zubi gaineko dantza ospetsua ikustera besteak beste jende ugari bildu zen. Han ere ibilizarete? Zu bai behintzat, ezta Fernando? Bai, harrapatu nauzu. Baina lanean, Ibili nintzen, bai. Amaia lanean, Fernando lanean. Xaloak ez dut euskaltzen, Danetan daude. No festa, xaloa. Ba, Lesaka ederra da, Iruña, bai. Ni nahiago Lesaka, Lesaka nahiago duzu? Bai. Asteburu gehiegi, jende gehiegi urbiltzen da ederra da, baina biro ederra izaten da, Egun bat Lesaka, egun bat Iruña, Txandaka, ez? Ni Iruñan geratzen naiz. Argi eta garbi. Nire sekulan egon, baina hori ba, bueno, kuriosoa behar du izan ere. Hori da, kuriosoa da, baina nahiago dut Iruña, vamos. Ni astean zehar bentsat ebili naiz, Baina azte bukaer iristen zait igual gehiegi, ez? Jende larrei eta... Iruña? Iruñan. Ba, Lesakan gehiago proportzioan, Asteburua. Jende gehiago proportzioan. Metro karratuko. Claro, eski herria txikia gehiago gustatzen zait, pixka bat lasaiago. Jendea bai, baina argia bakarrik neu izateko. Esklusioa. Sarritan esaten da Euskaldunok ez dugula ligatzen, Euskal Herriko jaietan zaila dela ligatzea, baina nik ez du sinisten San Ferminetan ere hori horrela denik.
Beraz, kalera atera naiz galdetzera. Bueno, ez, da, bueno, neskentzat da erresa, uste dut mutilak, baino erresago badaukagu ligatzea. Bai, uste dut baietz. Zu nondi zatoz? Nahi, osea, zizurretik herri txiki bat ondoan, osea, Iruña ondoan. Eta ligatzerako garaian ze ligatzen da gehiago? Euskaldunekin, bertakoekin, nafarrekin, edo atzerritarrekin da errezago, edo... Atzerritarrekin dudari gabe, bai, asko errezago, bai. Igual, euskaldunok ere irekiagoak bihurtzen gea Sanferminetan? Bai, Sanferminetan, bai, beste egunetan ez gara hain irekiak eta, bueno... Zu nondi zatoz? Iruñaekoa naiz, bai. Eta ligatzerako garaian errazagoa da atzerritarrekin, euskaldunen artean ligatzen dugu, nola da zure esperientzia? Bueno, euskaldunen artean hobeki ulertzen gara, Arraroa gara, bai. Askotan esaten da euskaldunek ez dutela ligatzen, Euskal Herriko jaietan zaila dala ligatzea, eta ni gaur kalera atera naiz galdetzea ea Sanferminetan baita horrela den. Zuen esperientzia nolakoa izan da? Ba, osea, ni mutil-laguna daukat, beraz ez, osea, Sanferminetan ba ez asko, osea, ligatzea ba... Ez duzu beharrik, ez da? Eta mutil-laguna eduki ez duzun urteetan? Pues ez, osea, ez dut ezer ligatu. Eta zure kasuan? Nik uste dut ez dela oso zaila, baina niri asko kostatzen zait orduan. Ez da izango? Bai. Baina beste lagunentzat uste dut erraza dela. Agian Sanferminetan bereziki erraza, ez da? Gehienek edaten dutenak errazago egiten zait. Horrela laguntzen du. Bai. Irekiagok izaten. Eta zuek nondi zatoztete? Hemengoak. Hemengoak gara biok. Iruñakoak. Eta ligatzerako garaian, jendeak ze ligatzen du gehiago, bertakoekin, nafarrekin, iruñakoekin, edo atzerritarrekin asko ligatzen da baita? Ba, nik uste ez dela inporta, osea, pertsona bat gustatzen bazaizu, ba, pertsona horrekin eta atzerritarra izatea edo hemengoa, ez du inporta. Berdin du, ezta? Bat gustatzen bazaizu, harengana, nongoa den, eta ze hizkuntza hitz egiten duen berdin du, ezta? Bai, berdin uste dut. Uste dut azkenean, ongi pasatzea dela objetiboa, horrela. Noski baietz, ba, mi esker. Sarritan esaten da Euskal Herrian zaila dela ligatzea, euskaldunok itxia garela ligatzeko kontuetan, Sanferminetan ere horrela da? Bueno, nik uste dut uda iristen denean denak hasten garela pixkat emozionatzen eta hormonak ere bai gora joaten direla eta uste dut erresago dela eta Sanferminetan eskusakin jendiak ez dizula ezagutzen, bagian egiten dituzu praktikak, ez ligatzeko praktikak eta gero ja urtean zehar joaten zara horiek hobetzen, baina bai, uste dut praktikagarako momentu ona dela Sanfermina. Eta ligatzeko garaian ze aukeratzen ditugu, euskaldunak, nafarrak, atzerritarrak gehiago? Bueno, nik uste dut banatu daitezkela sekziotan, ez? Hau da, badago jendea inglesa praktikatzeko momentu egokia ikusten dituela Sanferminak, eta orduan saiatzen da pixkat atzerritarra eta pixkat exotikoa den horrekin ligatzen, eta gero badaude beste batzu, igual nahiago dutenak erlazioak, non beste festa batzutan ere jarraitu dezaketen, ez? Aukera dauden errepikatzeko. Orduan gustoko balin baduzu bat emator, fitxatu balin baduzu, ona da Sanferminetan abiatu, eta gero udan festa asko daudenez, gero jarraitzea pixkat bidea hortik. Aukera hori ez da galdu behar, Ez, oso garrantzitsua da, eta Sanferminan ikuste dut oso momentu egokia dela, gaina denak txuriz joaten gara denak nahiko antzeko, eta orduan momentu egokia dela probatzeko eta irekitzeko eta azkenean jende berri ezagutzeko. Noski bai ez, mi esker. Erarte. Hortxe, Amaia Lezagoienek eman dugu klase magistrala, Taka. Bai. Zenba gauza kontatu dio. Jakinduria handi dago. Jakinduria asko. Esperientzia izango du, igual. Esperientzia asko, jendea dago, bai. Dena den da temazo nagusia, Sanferminetako ligoteo kalitatea, edo kualitatea, Ni nago ligoteo sanoaren aldekoa. Hori, batez ere. Baina... Zein da hori, nik uste garrantzitsua dela, hau. Aber, ez dakit, nik ez dut uste gehiago ligatzen duzunik Sanferminak izateagatik, eta bueno, egia da, adibidez, nire ingurua, beti Carmen kalean nago edo kaldererian orduan baita euskaldunekin moldatzen naiz hobeto. Eta nahiago euskaldun bat. Baina, bueno, zakit, egia da Sanferminetan denetari gerta daitekela. Egun asko dira, festa asko dago, baina ez dut uste
ligatzearen kontua izan behar dela helburu bat bezala. Ni ateratzen zenean hori da, suertatzen bada, suertatzen da, baina, bueno. Ez zait argi erditu egigote sano, Hor esan dute bebai, ingelesa praktikatzeko eta bebai erabiltzen dutela, ez? Ingelesarekin ez nahi asko moldatzen. Horre helburua nik uste mintza praktika zela, ez? Ez? Doainek, ez da? Lehendabizi mintzatu, gero, pues, gerokoa. Bai, errate dute, hizkuntza bat ikasen nahi baduzu, hoberena hobean, ala diote, ez dakit. Alegia, nina gopizka ligote kontu horrekin, baino... Bai, daukazu... Ez, baina uste udalako temazo bat dela, ez? Azkenean diozun bezala askotan badelako helburu batekin... Egia da, atzerritar asko etortzen direla eta dirudi hori, Sanferminetan ligatzen da, a ber, ez... Eta bertako asko, baino... Baita ere. Ikusia handia dauka, sexualitatearekin eta harremanekin daukagun eguneroko, hilabeteroko eta urteroko praktika. Eta gero baita hori esan dutena, igual, egun asko direnez, igual ikusi dezakezu mutil berdina egun askotan. Orduan, pues igual, edo neska berdina. Hori baita ere intentsiboa. Baina esaten dute ezberdintasuna handi bat dela Iruñan edo Barcelona bezalako hirietan norbaitekin topatzen baldin bazara, edo gustuko baldin baduzu, esaten dizula eta listo. Hemen aldiz dela norbait bada, aurrena enteratzen zara norden bere kuadrilla. Gero behatzen familiakoa den. Hori herrietako gauza bat da, ez gainera. Ni herrietan ibiltzen naiz, eta Iruñan ere, eta ostras, eski... Da hemen ere bardina gertatzen da? Bai, osea, ezagutzen duzu bat, eta horrek ezagutzen du bere kuadrilla neska, bere kuadriako lagunaren laguna da, eta... Askotan, kontu zebili behar da, ezagunakin eta lagunakin ere bai, begira nagoren kasua, adibidez. Bai, osea, guztiekin azkenean kontua. Beti izan behar dela ezagunak eta lagunak direla, ez? Igual izan alda ez ezaguna eta bai, ez? Ganorazko bat. Eta gero beste kontrakoa, ez gauza daukagun, ez dakin hor liatu da, ez dakin horrekin, bai zera! Oraindik daramak... Bai, doan izatea eta prejuizioak. Hori da, prejuizioa beti aurretik. Eta frustrazio pila bat, baina, bueno, hau da... Eta ez dut uste gero euskaldunak itxiak izaten garenik, Nik uste du sinisten dugula esaten den mito hori, nik uste errepresioaren beste modu bat dela. Gezurra. Humore mota bat, eta noski ez, Eta gainera sinisten ez dugun einean, orduan eta errezago joango dira kontuak. Ni uste beti kexu, ez? Hola, gu nekazari bezala, beti kexu. Ez dugu ligatzea, Igual ligatzeko, ez? Era hori da, igual gurea, esatea hori. Ez? Eta horrela... Biktima izatea. Biktima izatea hori da. Bueno, ez da biktima ero bentzatez, klitxoa daukaguna hori, ez? Ez que gu ez gara horrelako, ez? Baina eta azkenean ligatu egiten dugu horrela, ez? Igual. Izan daiteke, ez Kanpoko ekin. Sanferminak 78 eta zer aldarrikapena da, ez orduzkero ostik. Hortaz, ez? Zortziko gogoan. Zu gainera, urte horretakoak zarete gainera. Baina hori egia da, nik Iruñako ezaguna honitzez, Sanferminak direla, inflexio puntua behar bada, bikote, sortu diren bikotea honitzetan. Bai, eta nik igual, lehenagotik helduen lanketa bada. Izan daiteke ere, eta Sanfermietan, suertatzen da, baino... Bai, osea, nik ezagunak ditut eta Sanfermietan ezagutu dira, eta igual bikote dira, edo, bueno, izan dute zerbait, edo... Bai. Bueno, zain gertatzen dira, ez? Bikoteak eta gauza serioak, ez? Bai. Bikotea, gauza serioak. Bueno, lagun Sudurgorriok, hoxe izan da guztia gaurkoz. Ongi izan eta agur zuri baita ere, Amaia, beste bat arte. Agur, Amaia. Bueno, eta orain guazen satiraren txokora eta peinen kartelak ikusiko ditugu, aber. Aratzeko zikoa zerritarra, Iruñako festetara, jatorrena den San Fermin peña, konbidatu bertara. Iruko patxo bete baiarra, ostatu zorrean txanda, faja eta puro zarra mutxurra, zepeldu zamarrik da.
Ja, bazen garaia, ez? Bai, ja. Ja, bukatu zaigu dirua, osasuna, gibela, dena bukatu zaigu. kolesterola gora, bueno, eta ikusteko bai, konturatu gara bai. Eta bizitzara, bueltatzen zara, sartzen zara burbuja batean bezala, ni behintzat. Bai, ezta? Bai, 15 izan zen, bueno, a ber. Nor nintzen ni? Bai, hasiko naiz berriz ere gauzak egiten. Bueno, bentsat, bukatu dugu, ez? Ja, San Ferminak. Inoitz ez da jakite. San Fermin txikito, bueltan da. Bai, ez? Jaiak bentsat bai, jaiak beti daude. Zuba daukazu gogoak jai gehiago? Bai, ez? Beti, ez? Gaina ja forma hartu duzu, ez? Hori da, ez pilarraitu hartu duzu ja. Ja daukazu ja. Martxa orduan. Baina oroitu sanoa, estilo sanoa. Sanoa, beti sanoa izan behar da. Joango garen afinatzen. Sanoa, ganoraz, errespetuarekin, beti errespetuarekin. Bueno, eskerrik asko, Amaia, gurekin egoteagatik. Espero dugu, San Ferminak bizka bat ondo jarraitu ditugula zurekin. Oso pozik egon gara, gauza asko kontatu duzu. Garrago bat faltazen. Ni ondarrutarra izan da, gauza asko bentsateteratu naiz zurekin. Eta, zuei, beti bezala, eskerrik asko bai. Eta hurrengora arte. Eta zuei bebai eskerrik asko, espero dugu ondo pasatu duzuela gurekin, eta hurrengora arte.